esan ezer asmatu dudanik. Ondo ez, harrera ona. Deno dakigu alako afinidade natural bat dagoela bi herrien artean. Hartaz aparte ere bai, bueno, ez, urteak ja ona etortzen eta kontzertu desente bat ditugu eta beti izategu Katalunia nolabait dela gure bigarren etxea, ez. Eta gaur da topiko bat da, baina gure kasuan bentsat hala da, ez. Eta Euskal Herritik kanpo irtetzen hasi ginenean, lehenengo eremua edo izan zen Katalunia, eta nahiko era naturalean emandako zerbait izan zen. Katalanekoa dutela oro har, Euskal Herrian egiten den kulturarekiko halako jakin min bat, ez? Eta, bueno, behar bada beste aldera ez da inbestekoa, edo bentsate nire ustean, ez? Interes gehiago dago Kataluniatik Euskal Herrikiko, kulturaki bentsat, alrebez baino, ez? Baina, bueno, dena dela horre badago halako anaitasun, arrebatasun sentimendu bat, eta bai, beti esku zabalik hartu izan gaituzte. Izaten da sarritan azken akordea, ematen olduena. Nire ustez honen helburua bada, izan beharko litzateke, alde batetik, Bartzelona edo Katalunian dagoen diaspora euskaldun horri herri bina pixkat arindu, baina batez ere Euskal Herriko taldeak hemengo estenan eta ezagutaraztea edo bentsat gerturatzea euskalduna ez den publiko horrengan ere, bai, ez? A ver. Jotzeko, ez dakit, ez? Enuke jakingo esaten. Kasi 20 urte daramatzagu eta ikasi duguna denborakin da toki bakoitzari bere xarma hartzen edo egokitzen, batzutan jo behar duzu olako festival handi batetan, bestetan gaztetxetan ere oso ondo pasa izan dugu. Atzo bertan egon ginen Zaragozako Arrebaton, adibidez, oso areto txiki-txikia. Behar gara aukera genukan toki handiago baten jotzeko, baina horre baitere musika tratatzen dute olako kariño batekin, ez, eta toki horien maite ditugu gehien bat. Baina, gero ere bai, aurten gara Hellfesten adibidez, eta hor ere komunidade horren parte ere sentitzen dugu gure burua, ez dakit nola ditu. Rocka edo punka edo hardcorra edo metala edo familia hortakoak ere bagara inbatean eta hor gustora. Kursalen onginen aurten ere bai, oso leku bereziak eta Taiwan eta Nicaraguan eta holako oroitzapen oso ona dazka gure bai. Xildik bereziak. Betegian antzari Bekatu bai, nekea igartzen da ez, alako higadura bat urteekin, niri batez ere etortzen zait jira bukaeratan. Sensazio hori ez, azkena hau izango da, azkenekoa, berriz ere, ez dakit, rueda hortan sartzea, ez, espiral hortan sartzea, pixka beldurgarri izaten da, batez ere, urten poderioz, gutitza saiatu izan gara diska zerbait berria egiten, bintzate garapen bat eukitzen, ez, formula bat errepikatu, edo, eta egia da, azpi disko dauzkazunean, eta inbeste kontzertu gainean, originala izatea edo bentsate erronka berriak aurkitzea ez da erresa, baina beti dago zer ikasi eta zer egin, ez orduan orain bentsat gogotsu gabiltza eta jarraitzeko dagoki.